Kaixo, bideo honetan liburuko 79. ariketa egingo dugu. Ariketa honetan, zatiki algebraikoen arteko biderketa daukagu. Olako eragiketak daukagu zanean, kontuz, ez hasi biderkatzen, pentsatu baino lehen zer egingo dugun. Orduen, komenigarria da, hasieratik pentsatzea zeo zer simplifika daikegun. Orduen, pentsa ezagun, biderketan daukagula, zenbakitzaileak euren artean biderkatuta eta izendatzaileak euren artean biderkatuta. Idatziko dut argiago ikusteko. 9x bider x karratu ken bat, zati 3x ken 3, eta hemen kakoak ipini behar duguz, bider 3x karratu. Orduan, biderkatu baino lehen, pentsako dugu jaso zer simplifika daikegun. Orduan, hemen eskumaldean idatzi doda ze pausu jarraituko dugu zen polinomioak faktorizatzeko. Biderkagai komunak atera, laburbidezko formulak erabili, bigarren mailako ekuazio erabili eta rufini. Orduan, lehenengo. Zenbakitzailean, 9x, bederatzi bider x, hori da. X karratu ken bat, ezin dugu biderkagai komunatera, baina bai laburbidezko formulak erabili. Eta hausi izango litzateke a karratu ken b karratu. Eta faktorizatuta geratzen jaku agi b bider a ken b. Beraz, gure kasuan, geratzen jaku x, atzinduko dut hau. Orduen, geratzen jaku x gehi bat, bider x ken bat. Eta izendatzailean, 3x ken 3, biderkagai komun ateratzen badugu 3, geratzen jaku 3 bider x ken bat. Bider 3x karratu. Eta kasu honetan ja faktorizatu dugu aldugun guztia, eta ja simplifikatzen dugu. X ken bat, zati x ken bat, bat. Bederatzi eta izendatzailean daukagu 3 bider 3, bederatzi bebai, eta x zati x karratu, bebai eta simplifikatzen dugu. Beraz, geratzen jaku x gehi bat, zati x. Hemen kontuz, ze batzutan ikusten dugu x eta x eta simplifikatzen dugu, eta ezin dugu, gogoratu simplifikatzeko biderkagai komun bezala agertu behar da. Edo bestera batera esan da, eragiketa nagusia biderketa izan behar da, kasunetan daukagu batuketa bat, beraz, ezin da. Eta hausia izango litzateke, azken emaitza. Konturatzen basarie, naiz eta biderketa agertu, ez dugu ezer biderkatu, faktorizatu eta simplifikatu. Bigarrenan gauza bera ingo dugu, idatziko dugu zenbakitzaileen arteko biderketa, ez ahaztu, mesedez, kakoak ipini behar direla, bider, x karratu gehi lau, x gehi lau, zati, x karratu ken lau, bider, x karratu ken 6x gehi bederatzi. Bakarrik idatzi dugu, nahiko obio esan, ezta? Orain, polinomioa faktorizatzen dugu. 2x ken 6, zer egin daikegu hemen? Lehenengo pausua, biderkagai komunatera, 2. Beraz, 2 bider x ken 3. Bigarren polinomioa, x karratu gehi lau, x gehi lau. Hori bada, a karratu gehi 2ab gehi b karratu. Beraz, faktorizatu ezkero, daukagu batuketaren karratua. Eta ze karratu da? X gehi b karratu. Eta izendatzailean, daukagu x karratu ken lau, berriro ere a karratu ken b karratu, lehen esan dugun bezala, batuketa biderkenketa. Beraz, daukagu x gehi b bider x ken b. Eta, azkenengoa, x karratu ken 6x gehi bederatzi, beba identifikatzen dugu laburbidezko formula, a karratu ken 2ab gehi b karratu, beraz, hori izango dana, kenketaren karratua. Beraz, geratzen jaku x ken 3 karratu. Eta orain ea zer simplifikatak egun. Daukagu x ken 3, zati x ken 3. Eta x gehi b zenbakitzailean eta x gehi b sendatzailean. Orduan geratzen jaku 2 bider x gehi b, zati x ken b bider x ken 3. Ja simplifikatu dugu alden guztia, eta orain bai, ja biderkatu daikegula. Batzutan, horrela izten dugu emaitza bezala, baina guk itziko dugu biderkatuta. Zenbakitzailean 2x gehi lau, eta izendatzailean, banatze propietatearen bitartez, azkenean, eta laburtuta geratzen jaku x karratu,
ken bost x gehi 6. Vale? Banatze propietatea aplikatu ostean. Eta hauxe izango litzateke azken emaitza. Bueno, hirugarren apartado honetan, gauza bera, bai? Zatiki algebraikoen arteko eragiketa eta eragiketen artean biderketa bat daukagu. Bale, orduen, gauza bera. Idazten dugu biderketa bezala, x ken 3 kakoarekin bider x karratu gehi 3x kakoekin bebai, x bider x karratu ken 9. Bale, faktorizatzen dugu zenbakitzailea, orduan, x ken 3, dagoan bezala. X karratu gehi 3x, lehenengo pausoa, biderkagai komuna, x, bider, x gehi 3. Zati, izendatzailean, x, bider, eta orain daukagu. Labur bidezko formulen bitartez, faktorizatuko dugu a karratu ken b karratu. Kasu honetan, izango da batuk eta biderkenketa, eta hori da. Kasu honetan, x gehi 3, bider x ken 3. X gehi 3, x ken 3. Bueno, badaukagu dana faktorizatuta, eta orain simplifikatzen dugu. X ken 3, zati x ken 3, bat. X, zati x, bat. Eta x gehi 3, zati x gehi 3, bat. Beraz, emaitza, bat. Kontuz emaitza honekin, ze batzutan pentsetan dugu atzindu egiten dugu zala, orduan geratzen dela 0. Baina ez, zatitzen ari gara, X ken 3, zati x ken 3, emaitza izatekotan, izango zen bat, bale? Gertatzen bat hori ez dugula idazten, zer azkenean biderkatzen dugunez, edozein adierazpen bider bat, geratzen jako dagoan adierazpena, beraz, x zati x da bat, eta x gehi 3 zati x gehi 3 da bat, beraz, emaitza bat, kontuz, Gaurrengoan, gauza bera, idazten dugu biderketa, horrela, bale. Eta orain faktorizatzen dugu. Zenbakitzailea, x gehi 5, eta x karratu ken 25, eta lehen egin dugun, aplikatu behar dugu, lehen aplikatu dugun laburbidezko forma, berdina, batuk eta biderkenketa. X gehi 5, x ken 5. Vale. Eta izendatzailean x ken 5, eta orain kontuz. X karratu gehi 25 kontuz honekin. Vale? Batzutan pentsetan dugu, gauza bera dala, batuk eta biderkenketa, ez. Eta bestela frogatzen dugu, x karratu gehi 25, noiz egiten da 0? X karratu minus 25 danean, eta x izango zen plus minus erro minus 25. Erro minus 25 ez deko soluzio errealik, bai? Beraz, guk ezin dugu faktorizatu. Eta orduan, itzi behar dugu horrela dagoan bezala, x karratu gehi 25, ezin dugu faktorizatu gehiago. Eta orain ja, simplifikatu egiten dugu, x ken 5, zati x ken 5 bat, beraz, geratzen jakuna, da zenbakitzailean x gehi 5 karratu, eta izendatzailean x karratu gehi 25. Garratu egiten badugu, x karratu gehi 10x gehi 25, zati x karratu gehi 25. Orain kontuz, ezin dugu ezebe simplifikatu, orain eragiketak dira batuketak, bakarrik simplifikatu daikegu biderketa eran, emaitza hauxe izango litzateke.